Ongetorri kabalara 3. denboraldira erregina hilda, edo hobe esan da erregina itzuli da. Bueno, hemen gaude, antinomonarkikoak gea, hala ere. Bueno, ikusten duzuenez, seta aldatu dugu, argiak badira beste koloretakoak, maila oso perluzea da. Eta baina, hala ere, jarraitzen dugu bideoan eta bakaleran, beraz, ez gara asko aldatu tokiz. Beraz, gaur, eukiko dugu gaia uda, baina lehenengo menitugu Ibis eta Andrea, ongetorri. Eskerrik asko. Mila esker. Zenei heldu zait, apur bat, Andrea, zuara igotz joferekin oso harreman estua duzula, ez? Eske, behitu zelako koiar politxa regalo duztan. Superpolitxa da, nahi bozue esalgai dago, ez dakit geratzen dian, baina bueno. Bueno, ez dakit, agian, berako paraitu dizu? Bueno, ez, baina superpolitxa da, eta erosi. Baina bai, oso laguna da. Informazioa igual zuzena da, baina bueno, salseua beste baterako lagako. Ze pena. Zu Ibis, parrandaz parranda edo nola? Bueno, nik uste dut nahikoako telemen egotiakin, oinatiko jaixak izan dira, eta nire hotzak ondo esan dugu moan, adierazten dugu moan, hortxe, ondiokan igual bixamon apur batekin, ondiokan alkoholu zeina, eta hola, baina, bueno, ingu. Lasai aurpegi hona duzu, hori da garrantzitsuena. Nola da, ingles duten bezala, fake it till you make it, ez? Egintzazu iruzurra lortu arte. Totalmente. Joferekin gauza bera, Hori da, hori da. Eta zuk, mantentzen duzu lema hori? Bai, guztian. Eman behar du naiztaz jakin, badakizula. Bai, ez da. Hoi da. Eta bueno, honekin ja sartuko gara mamian, eta hortarako, hemen duzue sarreratxoa. Hola, kuadrilla, zer moduz, itzuli gera, Ze ondo pasa egun udan, ura berriro normalera itzuli gera, berriro jai normaletara, berriro txozna normaletara, berriro kalimotxo zikin normal hortara, eta berriro erromeritan normal dantzatzera. Eta oso ondo dago, eta oso ondo pasa egu, uda bastante fantasia izan da. Baina ez zentzu guztitan, ez delako festa bakar bat pasa, erasorik burutu ez dena. Eta gorkoan hortara hitz egitera gatoz, badakigu erasoak ez direla festetan bakarrik pasatzen, hori argi dugu. Baina gaurkoan festetan oinarrituko gara. Eta eskerrak eman, uda guztian zehar eta urte guztian zehar, erasoen prebentzioan eta erasoen aurkako protokoloan lanean ibili diren ehundaka eta milaka pertsona guztiei, baina lana izugarria izan arren ezin izan dira eraso guztiak ekidin, ezta? Eta gaurkoan galdera daukagu zuretzak, zuk zer egin dezu erasorik gertatu ez dadin. Akaso zaitu ikutzen? Gaurkoan gai honi eutxiko diogu. Eta bai, kurtsoa berriro hasi da, berriro errutinetan sartuak gaude, baina aje batzuk beste batzuk baino gehiago pixatzen dutelako, eta beste batzuk baino gehiago mintzen dutelako, gaurkoan horren inguruan hitz egitera gatoz. Espero dezagun, datorren urteko udan eta datorren urteko jaietan, erasorik ez egotea lortzea, eta jaigune seguru eta erosoak sortzea jende guztiarentzat. Así que hori, muxu bat eta hurrengo arte. Bueno, neskak, ja dukigu azalpen bat, orduan zuen gauzatxoak erakotxeko dizkigu zue? Venga, ibizazizu. Eta hori? Eske, neriak bidia, orduan, hobeto oso hasi. Vale, bueno. Nik, hola apurat sonablek errar, pintza batzuk, jaixak, ez gura larria horreraketia be, zerren inguruan ningun berba. Baina, bueno, ustot, inbiun gaixan inguruan berroa oso importantia dela gauzak pintzakin hartzia, nabardura ondixakin, lanketi eta orduan apur bat kokaketia testu inguruan, eta gero baita pintzak, ze, matxirulo eta bestelako, ez dakizela deitu, espezimenak, badialako askotan pintzakin hartu eta nun baitera bialketako mokoak. Ordan nire objektu. Jarri hor gurran gainen, hoi da. Egia esan, supermetafora hona egin duzu. Totalmente, nik pentsatzen eman jokua gaitxik zala. Bai, nik ikusi dut pintza, eta ni eaz esango duzun pintzakin, baina erabat ados pintzakin denak. Bai, askotan bai. Eta zuk, Andrea? Bueno, nik ekarri ditut bi gauza. Bat, nire juergako betaurrekoak, kuadriakoak oso ondo esautuko dituenak, segaitxik betaurrekoak, aparte, larrosak dielako eta txulisimuak dielako, oin dagolako supermodan, juergan, gabian, bebai, betaurrekoekin irtetzia, cosa que no entiendo, zeiak gutxi ikusten bada, gutxi hau, baina bueno, beti diba. Eta gero,
ni bezalako pertsona txiki batek tabernetan kriston berua pasatzen dau, ze, klaro, dago jendia zure gainean, literal. Orduan, abanikoa da super importantia, hau ez da neria, lagaindu oste, baina, funtzionua berdina da. Kagu hor orduan popurri bat, jartzen Senyoren kita. Bai, jartzen dut testu inguru gabe, esango duzu. Ui, zer da hori? Maravilla. Espero dut horrela behintzat, gure ondoan zaudenen alduzula orduan abaniko erabili. Claro, bai, total. Tensiñoa zaten bazero. Agobizua. Sartu nago gaian, egingo gaipamen bat, hau proiektu bat geruzak deitzen dana, eta da ikusentzunezkoen iburuzko proiektu bat, eta hitz egingo dute desirari buruz, badira Ilargi Manterola, Maialen Arteaga, Aner Peritz, Andre Fuchs eta Bego Garaikoetxea, eta hainbat galderari buruz hausnartuko dira. Eta nahi baduzue jakin noizan, urriaren 19an, arratsaldeko 7 izango da Santelmon, beraz, bali baduzu kuriosidadea ikusteko, joan zaitezte geruzak ikustera. Igual, pixkat jipia bezala da, baina egia esan jartzen izenean pentsatzen zer desio da niretzako edo nire ingurukontzako. Konturatzen naiz, tortze ezkela burura, jakin mina bizipoza mantentzea. Juergan ez dakitzue, baina esken gerotzen naiz oso azkar. Osea, nire juergan eta esaten dut, noa nire lagunekin, y yo, ai ama, es que no puedo, osea, behar dut eraintze bertan, eta gero, hori, igual, ikatzen zen aurreko gunean, eta esaten duzu. Atzo ze hostia! Ze hostia, eta lortzen duzunean. Eta honen arira, zer da zuentzat desira eta parranen arteko lotura? Galdera zaila egin dut. Oso. Ez dakit dana eta ezer. Zu desio, askotan igual sare supermotio juer gara zoia zelako eta desio dozu momentu hori heltzia, eta orduan da dana momentu horretan, baina bestatutan da ezer, zelako kriston resakeakin eta berriro dagolako juergia. Orduan dana eta ezer. Juergarako egarria desira. Bai, zaleike. Kasu honetan, beste askotan beste gauza bat. Zuretako ere bada juergarako egarria desira, Ibiz? Nere zalantzak dako. Edo agian beste zer da? Ez dakit, fango ara deskubritzen. Deskubritzen gutxinaka ez da. Orduan, uda hau izan da lehen, uda apur bat ezakitzen bat urteren ondoren. Hiru urteren ondoren festak izan ditugula, ez? 3 urte gutxo gabera. Zemuz bizi izan da, ez, berriro kontaktu hartze hori. Nik uste dut bat zegoela, norabaiteko alde batetik kriston urduritasuna, eta beste alde batetik ere apur bat espektante geuden, ez? Zea gertatuko dute zen, zuek ze uste duzue? Nola zeundeten? Guztiz, osea, eta gehixen bat, ziren ez dakit, nire goen oso moti, baina aldi berian ez dakitzula ze panorama topa behuzun, hori, jaite ez duguran, nik neukan kriston gogoa txosnatara buelta etxeko. Osea, benetan, zean, en plan, neuen kantzauta tabernatan, osea, askoia gebitzen bideraketan joerrak tabernatan talo, baina txosnak atzenean, ezin zian aurre eroan. Ordan nuen kriston gogoak, baina aldi berian kriston bilurrakin. Zeto pau bilur, osea. Ja, panorama agian aldatu alzan, ez? Zan agian duela 3 urte utzi genuen panorama bera. Totalmente ados, izan zen, nire ustez, danok desio genuen zehose, eta aliberian, ibizek izan da bena, bildurra edo espektante zen den, ez dakizu ze gertauko zen, eta jendian reakzioa zelako izango zen. Nik uste dut, bentsat nire inguruan ikusten eban agaitxik, jendia urduri zegoela, agresibidade hori edo, zan, denbora guztian, irten, eta klaro, eta bernetan, espazio itxi baten, oso agobiantia. Bai, azken ere, bada egia, nik ere sumatu nuen egia esan, agresibidade hori, ez, agian, hainbeste denbora gota itxita, eta bazan egian nola egingo dugu, hainbeste pertsona espazio ireki batean, eta denok elkarbizta bera egiteko, agian fenomeno berri bat sortuko da, edo ez dakizu azkenean. Bai, eta gero haitea, nik asko ikusten nebena esan, azken filan, denbora hontan, jente asko egonda urteen barik, hori asteburuko erritmori eroan barik, eta atzenean guretako alkola baditeko, askaketako edo kontu bat, apur bat erreprimitien duen kontu horrek azaleraketako. Karo, zoia zenean, hainbeste denpora kontenikien, nik esanen ezke, jenti edo zein lekutatik urten bizatzu, ja normalian topa egimozu edo zer, esanen, abertzela etortzen den jentia, eta gaina
generazio barrixak baita. Hori da, eske horrena oso gutxin da, berra. Hori 2004. Baina eske, Osea, gainera justo horreko antuko jaun turnua euki genuen jaixetan, eta klaro, onja ez dozu kontrolatzen zein dan ze generazioetakoa, eta zeini zerbiduta zeini ez. Bai, nik gaina, zenbat urte dituzu, 2006 edo 2004, ez zen duzu, ai ama, pandemia baitu hasi zan. Eske hori da. barkatuta ligaiteko, osea, nila apurrat honekin sustautan hau. Osea, mesedez, hasi galdeketan zenbat urteakon jentiari. Bale, orduan protokolo altzarriko dugu lehenengo. Nola egiten zara, bigarren urte dituzu, bazpare. Bai, nire ustez importantia da. COVID osteko nabardura garrantzitsua. Bai, lehen gure kuadarrian COVID gara izan itxesan memia edo positibo za, porque jendia ertetzen positibo izan da, baina onja adina, ja berdin gau positibo edo ez, adina bihu jaketia. Nu jarriko gumuga, 2001, 2002, 2003, eske Ja, bakoitzan arabera. Ja, paradan hasiko diatatzen 2005-6koak, zaten duzu. Bai, batzuk irteten dira eta gu baino moskorra hundixo bakin be bai. Hori ere egia da. Eta, bueno, orain egin dugu apur bat, nola, naizatu dugu zer uste genuen, baina zer garatu da bentan, nola sumatu duzu ez izan dela itzulera hau. Nik adibidez, egia esan, esperun askozo kerro, eta tentsio gehiago egotea, eta nahiko antzeko itzulera nik uste dut genuen panoramara. Onerako eta txarrerako esango nuke. Ez dakit. Nik ez dakit, alde batetik inguruko herrixetako juergak berdin, antzeman ditut, baina adibidez Iruña, Gasteiz edo Donostian naiz egon, baina jende asko pilatzen den leku horretara bai jun izan beldurrakin, azkenian eratzuak galdu, bakarrik geratu, doian jendia pintzekin hartzera. Bai, osea, nik uste dut hori neri be justo herri testu inguruan eta justo ontxe jaixak izan diala eta hola, orokorrian, gaina justo aurrokan egon itzan komentaiken amakina jentia, bastante errespetuz, nahiko, osea, betikoa, baina nahiko espazio segurua, baina ja, masiboak izan dian jaixetan edo, eta gero ze izan ziztadan kontua eta beste movida batzuk, baina bai ikusi dutena espazio masibo horreikan, atzenean heterogenoak diala edo, normala dala nik uste duten jaundi baten, baina bai, ez dakit bortitzauak dira, osea, danitza edo, baina bai buelta hau diala apur bat. Bai, nik uste dut apur bat bazegoelako esan dezuten aleno, ez? Gogo bat oso erreprimitua edo, eta orduan atatzen dena alkoholarekin nahasita edo beste dozen drogalekin azkenan, bum egiten du. Orduan, horrek sortzaitu giro batzuk, hola, ez burrukak, ezakitzen, ikaiz, ikustela burruka bastante egon dira. Baina agian ere izan daiteke, leheno ez genitula ikusten, eta orain ikusten ditugula, edo aitera dinean goran goazen einean, orduan, ez dago bat erraza. Baina nik uste dut hori gertau dela edo generazio konkretu batzutan edo izango nuke, igual jendiak esaten dau keni de palo, baina bentsat nire inguruan hori azkenian bakoitza bere ingurura begira jartzen da ez, burruka edo ziztada horrek gertau dien momentutan zeinekin zen den, eta zuretako espazio seguro bat da, nire ustez udauta gero oso baloratzekoa izan da jarrera hori, ze dozen lekutara juntzen, atzo bertan ezaututako pertsona batekin, baina olako eraso baten aurrian edo zuretako espazio seguro bat balin bada, bentsat salbatze zaitu egin baten. Eta gero nik baita gurakako neben remarkaitza, ose, askotan befaten gara, ez dakizen magnitudetako gauzak, baina ziztaan arira be egondan pitorreua, argiakin, gero palilloak eta ebilkia, xaxaketan ez da, osea, gurot esan. Azte izan pentzen, zela buelta gara, baina ze erantzunen mundia behera ze honein aurrian eta zirkunstantzia honein aurrian, ez? Eta alde hortatik ikusten dut danak nahiko jarraiketan dauela, betiko moduan babesketan diala orokorrian erasotzaileak eta gizartean orokorrian ondiokan ez dauela bape barneratuta esate hori ez ezabitz edo kadreako bat pasaien da bilenean zueko zeda bilau edanon artian erantzun baten mungo xau, ez, osea, betiko bostkatuak edo dana alakoa alerta. Azkenean beti berak pringatzen du, ez? Eta nire ustez esan dozunan arira, kuadrian erantzun bat eman baino, iguale naizta zure kuadriakoak horregon joten dozula erantzun hori ematen lagundukotzun jendian gana. Ze igual kuadriakoak arrazoia daukazu, baina
ez dia animatzen edo, ez dia usartzen izatera, zu, pasatzen zabiz eta danok ikusi dugu. Bai, eski orokorrean sortzia espazio bat nun zilegi sentikezaren eraso baten aurrian erantzuteko, osea, oso zea, baina nik hori igarteot pila, nire kuadriakin nauenean, nire kuadriako baldin bada, bueno, neria bastante ez da, ibiz, ez da, kizerri, baina, osea, zilegi sentiken naiz erantzuteko, baina nire herrixan ez dakize tipo hori ez da, igual isil duken naiz, hori bai, nau beste lagun batzukin, eta donostikuak, ez dakize beste testu inguru batekoak politizauta dauzela dana dalakoa, eske sentiken naiz zilegitasunak igual japo bat botateko edo dana dalakoa. Eske merezi badago aurrera. Bai. Totalmente. Bai, azken eta esan ez duen ari ere bai, nola egin dezakegu, azkenean askotan erantzulak gara horrenak edo egiten dugu horri erantzun bat eman emakumeok, edo, emakume eto kotxartean emakume zen daiteken edo norrez, edo beste, identitateak edo, baina gizonak nolabait ez dira sentetzen guzti interpelatuta hor zerbait egiteko. Nola zer egin behar dugu olako kasuetan? Eksaten dut, ezin dana da gizartearen erdia baino gehiago hori gertatzen zaion zerbait, eta naiz garatu gutxi hori, bakarrik arduratzea sektore bat, denon ardura izan beharko izateke hori, baina baten du ez dela heltzen. Mezuei, edo ezagit? Hombre, berez, mezua botata dago, behin baino gehiago eta baina eski esan dutzuna, ez dabe jasotzen, ez dabe sentitzen erengana zuzendutako zuz edala. Eta gainera, emute ostena kristono amorro, eske behitu, osea, aginako la, hainkaiten. Eske, zega jasundako gero gaina biktimismo papel hortan sartzeko, eske naiz kapaz erazo bat identifikaiteko, eske ez dakit, eske aldoztazu esplikau banan, denpo dana pedagogia eske hortan, osea, en plan, beste ben guri exigiten zaintza rol hori aukitxak eurakiko, basta, osea, guretu zen, ze guztazu, neri feminismoa, jauzi xetela txeko zapaikiko lagun batek iztera, feminismoa, jainkoaren miraria izan da feminista izatea. Ez dakitxe zedan audio ikaskuntza, osea, erak nahi bada zehozetan barneratuta, zehoze hori ikas eta benetan ulertu, erak behar da bebi hau, eske gaitasuna euki badauke nun, ez dakit, baina ezuk esan dozuna, goez erenatzetu joan behar behitu irakurri hau, informa honen inguruan, ez maitxik, ez. Nik hori behar dugula, bidea emendikan jun, baina gerozuk ere interes erakutsi eta zuk nahi bali mazbetan zau zer egin, erakutsi nahi duzula zer egin, ez? Bai. Azkenean esan duzu, gizon zateat egin zaibilide, eske, naiz, emakume baletzea emakume, baina jakin behar zer egin, tandola, eta adibidez, gero horiek gizonen artean gatzen dienak, esan dutran zerbait neskaten inguran kuadrilan, esan, aizu ez esan hori, zer pikatu lako horik. Bai, ez dakoi bape aurre predisposizio hori ez, eta neri baitea mutu estena amorroa da, atzenean, ni oso kontziente naiz, dakoia privilegio asko, eta atzenean baitea eragiten dauela zuzela mobitezaren, dana alakoa, jasoten dozun injarkerixan edo arabera ez, baina, tio, benetan, da, en plan, ezin jot, eta ja, eske kantzau naiz, ja nau harta, kantzauta. Eske gu ez ere ezitera, ez dakitzela ez detendan, eztera joan bihar. Eske aldabe bilau, tio, ez da inzaia, gukin dugun bezala erak behin leike. Gure papela ez da hori. Bai, eta egin bat duguna, nik uste dut, dela nahi bali badago apurate esan, zu emenikan egin, bilatu emenikan, baina ez ez da Google badago. Google edo beste, edo zen zakitzen abitan bilatzen, baina ez da Bai. Ez gara Google nik ere zakit dena. Eta agian okerrego naiteken nire, bai, ez? Hori ere askotan, ez garela ez da guk dana kigun horako gizaki mistiko bat. Izan gaitien, baina ez da kasua. Baina ez. Oxala mari izatea, ez? Hori izango zen, super. Baina, eta zuek ibili zarete protokoloak lantzen edo jaietan edo ezagutzen duzu hortan ibilian norbait? Ni saiatu baien ginen ere inguruan sortzen, baina oso zaila pentson jaun eta talde feministiak batera olako protokolo xume bate sortu zen bere gara izan eta ondi hori mantentzen dugu. Egisa da, hori be, gizarti aurrera doian enian aldatu miago dala, baina hola buru belarri ez. Bai. Ni be guztizio sartuta, ze justo protokoloa sortu zanean eta hori dena nien hain sartuta, baina oinatin daku txosnako protokoloa, gero baita gaztetxekua, oin eta hori bauen jaixak izan dira, eta txosnako protokolo taldean egizan ibil naizela gehiago lantzen kasu hontan eraso arrazistan protokoloa. Askotan behaztu ikixaku
o ez du kontemplaiten bestelako erasoko dauzela, izan leke moan homofoboak, transfoboak dana alakoak. Eta horten, bai gura baita kontemplaitea apur bat eraso arrazistan kontua, eta baita bestalde ziztadan asuntua, ez? Askotan ziztadan aurrian guk esan gain, badakigu ziztada batek gutxora bera ze aldauen erain, baina ez dakigu ze erantzun emun bidan ez, ze pauso jarraitu ez, zeineri deitu, zeineri ez deitu, zeinen esku jare pertsona hau edo dana alakoa. Eta egixe esan da jota txungua, osea, joten gutxixa, gainera, karo, gauza asko kontemplau bituzu, gauza asko zalantzan jarri bituzu, buruan eukibiozu 1000 kasu, gero baita, kasu hontan apur bat individualizauta zela, kolektiboki, eta gero, klaro, ez teguala sortzia protokolo bat, taberna baterako astebururo dauena ez dakize jente mobiken, osea, justo oindala gutxi onginan berretan, soñatiko taberna baten, eta astero aiaiken dala el machiblo de turno, eta montaiket jula kristonak, horren aurrian zel erantzun biozu, da pertsona bat herrikua, askotan egongo dana hor, zen euri hartuko ju. Hori zaila da ere, ze azkenean ere, hainbara askotan erantzun proporzional bat, baina argi gehatze, eta gero ere, ez dakit, nik aiz zigorra da gozatxungo bat ere, ez? Nola egin ere aukerarik eman gabe edo betirako zigortu gabe norbait, hori zazen supertxungoa danak kudeatze eta hori jumerga ikasten ikusak gutxinaka. Azkenean pertsona hori ikusiko dugu kaletikan edo zoritxarret gizartan bezigarelako danak. Hor noria nik uste feminismoak ere landu beretun zerbait, ez? Baina nik uste dut esan dozuna, klaro, ezin dozu norbait zigortu bizitza guztirako, baina gero pentsau beste aldera, igual pertsona horrek trauma bat edo beste edozein motatako aroso sortu dota beste pertsona bat, eta hori izaleike bai bizitza guztirako. Ez que hor proportzionua supertxungua da neurtzia, eta nire ustez da gizartian orokorrian danokimiako genuen lanketa bat, eta ez bakarrik protokolo bat sortu biadan kasuan. Orduan nahiko argi badugu ez dara bakarrik emakumeon edo gutxiengoen ardura hori gure gain hartzea, gizarte oso interpretatuta egon behar dena horrekin, ez? Eta, baita interesgarria da, nire guzti beti protokolo morea dela, apur bat protokoloa, eraso homofoboak, eta gitzakatan beti da protokolo bera, ez? Hor azkenean, ez dela bakarrik emakumeak, hor azkenean sartzen dela gizarteko jende asko horren barruan. Kolektibo desberdinak sartzen diela. Eta askotan izan konstiente, zuk esan dozuna, jakin badakigu, baina gertau arte ez dugula pentsatzen, arrazoia. Hori da, bai. Osea, niri hori guztiz pasautxat adibidez, protokolo arrazistan aiken eta momentu baten esan gen, eta erasotzaia baldin bada pertsona arrazializatua, gero askotan jauzileke baita diskurso arrazista baten murgildu eta karo, hor ja batzen dia, gurutzaketan dia, bi zapalkuntza, orduan, karo, zela ikiozu alderdi hontatik babesketako, baina beste alde batetik kontziente izan da, baita bea erasotzaile izan dela, ez? Bai, bada oso txungo egia esan dena, ez? Eta ez gaude ez da hortarako prestatuta eta egin behar da etengabeiko lanketa. Neskak, nik uste gaurkoz eduki degula oso izketaldi interesgarria. Intensua. Bai. Nik uste esango nuke hurbilduz zer. Dala, mesedez entzun gaituzu eta zuek ere ekin lanari, ez? Eta denako. Entzun eta haitu. Ez bakarrik belarri batetik sartu eta bestetik atera. Hausnarketia egin. Hori da. Zoz egiago gehitzeko baduzue? Ni bai, tio. Osea, gurotezan, danak dako arduria, favorez. Osea, eskein minimoa, gurotezan. Eskei jakantzautan hau, bestela gauz betiko 10 pertsonak kriston motxiliakin eta berez, da gesto minimoa, osea, sin más, ez da ensaia, osea, apurrat kolektibizau zaintza hori eta ardura hori. Eta hasi mobiken eta informaiken eta deseraikiten eta dana alakoa, baina hori, espabilau. Oso ondo esan nahi biz. Bai, hori da, guk txalo bero bat. Neskak, placer bat izan da gaur hemen egotea, lehen saio honekin. Eta, ikusiko gara horrera, nik uste dut. Bai, sin dudari gabe. Horren hau ez da agur bat, gero arte bat. Gero arte.